Etxera itzultzea, etxe arrastorik gabe. Harriak, hautsa, hutsa, trampak, oroitzapenak, malkoak, inoiz itzuliko ez dena begibistan. Alaz ere, itxaropentsu. Hondakinak baino, genozidioaren frogak dira. Herri nekaezinaren metafora. Etxera bueltatu, zertarako, nola eta noiz arte izango den jakin barik. Irtenbiderik gabeko itxarobidea. Alaz ere, pozarren, merezi du. Kanpotik ikusita, ezerrez duenak begionez ikusten du nolabaiteko akordioa egon izana. Palestinarren begien dirdira eta galdera. Nazioarteko komunitateak ardura hartuko aldu, nola liteke 21. mendean halako impunitate sadikoa, zein markok arautzen du nazioarteko harreman desorekatu eta arrakeroak, nor bermatuko dira palestinarrei etxe berridudara itzultzeko eta berreraikitzeko eskubidea, libre izateko eskubidea errespetatzen dela bermatu behar du duak. Palestinarrak jakin badakite hamarkadetako sufrimenduaren azala urraturik, zuhaitzik jokatu behar dutela. Guk ere badakigu basapizti sionistak edozein momentutan sinatutako albo batera utziko duela. Baina sasien artean eta sasi guztien gainetik, etxera izeneko txikizio esparrora itzuli dira, esperantzarak kondenaturik. Kontziente izanik edozein momentutan Israelek akordioa betetzeari utz diezaiokela. Eta badakigu, genozidioa ez dela Trumpek diseinatu duen akordioarekin amaitzen. Genozidioa keinu bakoitzean indarrean dago. Baita nazioarteko diplomaziarekin batera antzezutako pailazokerietan ere. Nazio Batuen erakundeak, tamalez, zuzenean ikusteko parada daukaguna baieztatu zigun. Gazan genozidioa ematen ari da, eta luzerako doa. Genozidioak semantikoak ere bizirik dira. Jarraitzen du preso versus baitu ahoskatzen den bakoitzean. Presoak eta harrapatuak desberdintzen ditugun bakoitzean. Hedabideek 20 familien moza eundaka zorion malko debekatuekin alderatzen duen bakoitzean. Ikusezina dirudien arren, azken egunotan, 1978 palestinar baituak kalean utzi dituzte, batzuk etxera itzultzeko, etxe eta senide arrastorik gabe. Azken 2 urteotan, 77 palestinar hil dira Israelgo atxilotze gunetan. 10.000 inguruk jarraitzen duten preso. Horien artean, 360 adingabekoak dira, semantikoki umeak direla ez esateko. Nola da posible nazioarteko araudiak eta diplomaziak nabarmenki porrot egin izana? Nola utzi dugu ustelkeria puntu honetara iristen? Egoera hau berriro beste inon ez gertatzeko bermeak behar dira, eta honek sistema guztiz imperfektuaren autokritika sakona eskatzen du. Eta orain zer? Orain, inoiz baino begi eta indar guztiak Palestinangan jarri behar ditu. Palestina babesten jarraitu behar dugu. Palestina maitatzen jarraitu behar dugu. Gaur bezala, gure indar xume eta duin guztiarekin. Palestinaz hitz egiten jarrai dezagon, bigarren plano batean geratzeko arriskua errotik usatzeko. Babes eta mobilizazio sozialari eusteko milaka arrazoi daude, suntsitutako adreilu bakoitzeko bana, eta datozen asteotan, arlo guztietan aukera paregabeak izango ditugu palestinarrak erdigunean jartzeko. Baina ez hori bakarrik, palestinarekiko maitasuna eta sionismoren aurkako irmotasuna baterezinak ez direlako. Israel isolatu behar dugu, Bai, Israel isolatu behar dugu, pentsaezinak diren arlo nagusi eta detaile txikietan ere. Maila diplomatiko, komertzial eta kulturalean, kirol mailan, instituzioetan, unibertso akademikoan, okupazioa, apartheida eta Palestina lurretan kolonia ilegalak amaitu arte. Eraikiko den tren bakarra askatasunarena izan dabil. Zere protesta egiteak ez baitu zertarako balio diote. Buruan gordeta ditugu dozenak adibide gure kale kantoetan, gure estadioetan, gure ikastetxetan. Munduan zeharkako mobilizazio sozialek akordio pakidermoa mugitzeko balio izan dute, baita gure aleginak ere. Guzti honetan, Euskal Herria arrokeriarik gabeko abanguardia izan da, eta mundu osoarentzat elkartasun eredu. Gunean ere pausu gehiago ematea ezinbestekoa den arren. Harri, hauts, hutsa, trampa eta malkoi aurre egiteko urgentziazko neurriak aplikatu behar dira Palestinan. Laguntza humanitarioa biderkatu, presio militarra desagerarazi, sektore zaurgarrien zaintza landu, oinarrizko zerbitzuen hornidura berrenekin, desplazatutakoak sorterretara eraman, babestu hitzak gakoa behar du izan.
Babestu Gazan, Zisjordanian, kanpamendutan eta espetxetan. Palestina eta palestinarrak babestu finean. Palestinarrak euren etorkizuna erabaki dezaten. Palestina entzun behar dugu eta palestinarrein hitza errespetatua izan behar da. Gure konpromisoak hartzea dagokigu. Bakoitzak Palestina babesteko egin dezaken hori egiteko momentua delako. Horregaitik, euskal konpromisoa osatuko dugu, herriz herri, egunaz egun. Egiten den guztia gutxi da, baina egin dezagun, egunero, indar guztiekin egin dezagun, bada espada. Egin dezagun sorterrera itzultzea herri libre bat eraikitzeko urrats sendoa izan dadin. Etxera itzultzea, etxe arrastorik gabe, herri nekaizinaren metafora, gora Palestina askatuta.